Saioan bigarren zatizagaz azteko abiadura neuronala landuko dugu. Batera, hainkatako injarra belanduko dugu. Horretarako, ikusten dutxo moduen, gurutxe forman jarri dugu, danok etxien lortua dugu zen materialak. Maskarilla bat, untxe mundu guztizedeko material bat da, tamalez. Baso bat edo taza bat, mermelada pote bat, eta telebista komandoa. Orduen, gurutxe forman jarraitze honek, nik zueri botatako emailien, karpeta baten, audio bat botako txuet. Audioa martxan jartzerakoan, nik esango dut agindue botako txuetez, esateko ze ordenetan jarraitu berko zuzen movimentoak. Orduen, honetan, nik esango dut audioan, tasia. Orduen, zuekin berko zue. Bajatu sentadilla forman eta tasi ikutu. Esaten baten, maskarille egin berko zue. Bajatu eta maskarille ikutu. Neurona abiadura dalez, abiadura neuronala landuko dugu, eta hau lantzeko, alik eta askartasun handizen agazein berko dugu movimiento guztizek. Orduen, esaten nien, mandoa bajatu da mandoa ikutu. Jarraitzen, alik eta gine. Honegaz, saioan bigarren aliketiri amaitu txaten mogotxo.